Zerbait berria martxan dago. Bizi dugun garaiarekin bat dator eta zerbait baino gehiago da. Kalitatezko munduaren emaitza gu guztion eskura. Mugi zaitez. Kia martxan dago. A2. Ederto. Prefosta. Jakina. Bikain. Baina mundua ulertzeko. Egunkaria. Zure independentzia. Hugo Darkblue. Hugoren aurpegi eskutua. Darker. I like darker. 100.000 gora aurgiltzen da urtero munduan tuberkulosiak jota. UNICEFek laguntza eskatzen dizu. Erraza da. Fairik txertoak bidaliko ditu Senegaleko aurrentzat. Orain bakterioen aurkako fairi erosten duzun bakoitzean, aur bat txertatzen ari zara. Zu, Fairi eta UNICEF tuberkulosiaren aurka. Txertatu aur bat. Begira laguntxo, barkuak egan! Egan! Eta ipuin honetan elefanteak abitzen da! Magia da! Magia ikusi nahi! Pixa egin eta begira! Laguntxo, baile horre! Aldatuko dugu pixoiala? Orain dodot guztiek xurgatze osoarekin. Bizkorako xurgatzen dute pixa eta gel perla bihurtzen dute. Horregatik, ez dago pixoia lehorragorik, ez da ipurditxo babestuagorik ere. Nola dago ipurditxo hori? Lehor! Orain dodot guztiak xurgatze osoarekin da dermo babesarekin. Amatxo, zoragarria zara! Denboraldi hau berezia da. Kursal eta Euskalduna gune berriekin, bakarlari eta zuzendari gonbidatu handiekin, kalitateko egitarauarekin, abonatuentzako onura interesgarriekin, ekoizpen diskografiko oparoarekin, eduki mamitsuarekin, 11 arrazoirengatik Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin. ETBren eskutik. Lasai gazteak, ez zaitezte urduri jarri. Tranquil, ez dizu gutxik egingo eta. Saiorik gazteena, biziena. Martxosena eta oberena. Sekula ikusi gabea, zuzenean. Kate hemen, mundiala izango da. Astelenetik, ostiralera. ETB batean. KTM. KTM.